Uda honetan festival batean VIP esperientzia bizi nahi duzula? Adi egon, uztailaren 24tik 27 Lakuntzan Nafarroan, non bestela, Atortxu Rock jaialdia izanen da. 80 artista eta musika talde baino gehiago osatutako karteltzarra izanen dugu gozatzeko. Duplazetak, Betagarri, Bizardunak, Olaia Intziarte, Tribade, Tremenda Jauria, Afua, Alaitz eta Maider, bueno. Ale arkakuso. Baina zen roiatu eta esan, datorren Atortxun very important person izan nahi baduzu, egin behar duzun gauza bakarra, txandalari petoa jartzea da eta noski txanda egitea. Peto batekin eutxi udari, txandalera, txandalari. Atortxu Rock jaialdia auzolanean egiten eta antolatzen den jaialdia da eta horregatik pertsona guztiak gara importanteak, hau da, garrantzitsuak. Beraz, Atortxu Rock jaialdia barrutik ezagutu nahi baldin baduzu eta auzolan erraldo jonen parte izan nahi baldin baduzu, honakoa da egin behar duzuna. atortxurrock.eus webgunean sartu, txanda atalean zure izena eta datuak eman, eta zurekin harremanetan jarriko dira zein txanda tokatu zaizun esateko. Eta beraz, egin beharko duzun bakarri izango da jaialdiaz gozatzea gain, esleitutako edo tokatu zaizun txandaren egun eta orduan aurkeztu. Eta horrela, zure txandalari petoarekin, beste modu batez, Atortxu Rock jaialdia ezagutzeko eta bizitzeko aukera izanen duzu. Peto batekin eutxi udari, txandalera, txandalari.